Egunon pilotatzari guzieri, hemen gira garat tinketean garazin, ikusteko segitzeko elgarrekin finala haundi hori, hogeita hamairu garen super prestigeko finalen zat, lehenik urte berri hon bat deneri, xantza on denetan guzien zat. Bi pilotariak ongi pilotu dira, partida instantian hasiko da, ikusiko, nork ekarriko duen etxerat aurtengo lehenbiziko txapela. Bi txapeldun handia dira hemen bisabis, alde batetik Peio Larralde eta bestetik Batita Dukazu. Bi azken hogei urtetan edo 15 urte azken urtetan bi maisu izanen diren bi pilotariak. Eta seur gira denak biek nahi dutela txapela hori etxeraten eman. Ikusiko, ja azpagenarat edo itxasura joanen den txapela hori. Ikuste xaka Batita Dukazuren zat, lehenbiziko xaka, Peio prestatzen nahi da, albezin ongi altxatzeko. Importanta da lehenbiziko xakeak ongi ateatzea eta ongi sartzea biztan da partidana. Bi pilotari handiak dira, 6 txapel ere ditu jadaneik emendik Batita Dukazu eta 3 Peio Larralde. Lehenbiziko xaka Batitaren zat, ezkerrekin ongi ateatzen du pilota hon bat Dukazuren zat, pumpasare ematen du baina ez da sartzen, bi paret saiatzen da, hor da Batita, ezkerrekin pikin du,
luzatzen du eskuin, baina hor da. Peio ongi jotzen du pompasale beran ez da sartzen. Tanto poliz bat egiten ari dira, ongi sartzeko partidan, ongi behotzeko. Ezkerrarekin defenditzen du, doidoia altzen da paretarat. Ezker jotzen du batita, doidoiaren ematen du. Peiok pausatzen du, baina hor da. Peio ere ematen du eta ez du ere eman batitak. Lemeziko tanto polit bat egin dute biek, pixkat luzatu da tanto hori, pixkat, onda, gaurko hotzarekin berotzeko. Lasterka ere pixkat ibili dira, tiatu du, pausatu du, eta Peio Larral ongi segitu du eta ere mandu pilota, eta ez du jo ahal izan batita dukazu. Hale, bat eta batez. 1-0 ici au Trinquet-Garat pour la finale de la 33e édition du Super Prestige avec deux très grands joueurs qui vont essayer de remporter le premier béret, le premier chapelle de l'année. Donc d'un côté, Peio Larral qui va buter et Batita Ducassou qui ramène ce but à la volée. Allez, Eskeras Batitiak, Eskeratik Esker. Taulatzen du Peiok. Oino Esker ez aski, ongi jotzen du Peiok. Taulatxe ematen du. Lotzatzen dute pixkat tantoa biek. Bizten da, saiatuko da, Batitia pixkat urrun txikitzia Peio eta luzatzea pixkat jokoa, taulaekin eta gibeleko jokarekin. Eta bizten da Peio, saiatuko da trinkatzea, tiatzea. Kusi dugu, Eskerraz ere fitetiatzen du, bi paretak edo... Hor da defentzan bere aidearekin, ongi ematen du Esker. Nekez Batitia, pilotan bat Peio lentzaren ez du sartzen, ongi atatzen du Eskerraz Batitiak, ongi sartzen da puño, ez du sartu. Hale, ono pilota hon bat, ono tantu luze bat, eta tiatzen du inan pixkar lehatu da nik uste. Bere eskoineko zangoa pixkar lehatu da, eta bat eta berdin. Un partout, après un point qui a encore duré avec des échanges à la fois derrière et puis les joueurs qui ont tenté leur chance. Notamment Peio Larral d'abord de la gauche et puis ensuite il a tenté de finir le point de la droite mais il a légèrement perdu l'appui de son pied droit et la pelote est partie sous l'arrêt. Allez, bat eta berdin, denak inbiarra dela hemen Garateko trinketean. Bete-betea da trinketea. Jende honiz etorri da ikusteko. Bi xapeldun handi horiek etik bat nork ematen du xapela. Ematen du pausatuko du eta ez du segitzen Peio Larral. Xake hon bat egin du eskuin. Doidoia eman du Peio Larral eta hongi sartu da. Antzilari bat bezala. Batita Ducassou eta ongi pausatu du. Kalme, pausatu du eta hasi da joiten Peio baina ez du segitu. Biardo pixkat indar pixkat atxiki ere. Partia luza izanen da. Izan behar luke, beti. Hale, bi eta bat. Batita antzineana. Sakatzen du eskuin, ez duen emanen, bai. Eskimotza doidoia jodu Peio Larral eta magaren azpian eman du Batita, alta etzen orgun, etzen 2 metretan paretatik, oinan pixkat utxin du. Oberenak egiten dute, eta harek ere egin du. Zentza pixkat Peioren zatzen eta doidoian eman zuen xake hori. Eta bi eta berdin. Xakatzen du Peiok, Esker, xake edera. Ongi biltzen du Eskerraz, luzatzen du taulaikin. Tiatzen du berriz ere, bi paret ez da sartu. Defenditzen du apuño eta goiko maja
Atxematen du Peiok. 3-2. Batitaren zata. Pilotariak ari dira, konzentratuak dira, kalme eta konzentratuak. Bakite, ez dela joiz egina bino, hasi-hasiera dela partida untana. Susen-susena, hartzen du aire Peiok, ezker, berriz ere jotzen du ezkerretik ezkerreraz batita dukazu, Peiok taulatzen du, gibeletik kasu, doi-doian ematen du, pilota hon bat Peioren zat, azkar ematen du Susen, oinan taularekin etorriko da berriz. Itzutzen du batitak, bain pilota hon bat Peioren zat jatzen du, utsiten du eskimotza, eta batitak ere tiatu du eskimotza, baina sobera ondia, errebotarekin ateatu da, eta hortzen Peio Lagal eta antzinlari, pilotari antzinlari jok, handi baten bezala pausatu du eskimotzan. Hiru eta berdin. Hiru eta berdin, sakia Peio Lagalden zata. Susen-susena, erdian. Ongi ere baten du batitak, ukitzen du taula eta urgun joanen da, ezkerraz. Ere maiten du ezkerretik ezkerrera eta behiz ere ezkerraz batita pilota hon bat Peioren zat. Tiatzen du ontsa behinan ateatu da, errebot, oino hor da apuñalekin. Biek apuño jotzen zute, susen-susena. Biek ere dira ongi, buruz-buruko jokoa. Taulatzen du, Peiok taulatzen du, pilota hon bat ere ematen dio batitak, berriz ere taula bat, Peiok ere bakire taulatzen, kasup eginen du eta egin du pik, ez da muitu batita. Lau eta hiru. 4-3. Légère petit avantage pour Peio Lagal dans cette finale. Pas de but pour l'instant, des points qui durent, les deux joueurs sont un peu en route d'observation, essayer d'être très concentrés les deux, calme. Et Peio pour l'instant a eu peut-être un peu plus de réussite dans les points devant. Allez, Peio sakatzen dugu. Ezkerratik ongi atatzen du, sartuko da ezker, ongi hartzen du ezkerraz, sartuko zen Pumpasare baren hortzen batita dukazu, kasu, pareta ongiateko zaio Peiori jotzen du azkar eta ezker. Susen jodu batita dukazu, ongiteatzen du, ongiatu du oangoan batita dukazu, zeinen du Peio, tiatzen du taularata. Kasu, pareta on bat Peiorentzat, gainetik pasten dio, ez hor da, haide batita, bausatzen du, hor da inore batita, segi erraten du jokoak. Tanto zailo bat tiatzen du eskimotza eta bukatzen du tanto hori Peiok. Zaila biskat batitaren zat, haida lemiziko airea hori hartzen. Encore un point qui a duré et Peio a su le terminer par un appugnon sur le pain coupé. Alors que Batit semblait un petit peu fatigué sur cette fin de point. Il n'a pas encore le deuxième souffle. 5-3. Bost eta hiru hemen Garazina. Bost Peio Lagaldentzat. Eta hiru Batitarentzat. Joakida sakatzea. Bai arte ez dute ino bat eta besteak sartu sakerik. Ezker sakatzen du biziki ongi, pilota zaila baina atatzen du Batitak. Tiatzen du berriz ere eta Xiroa atxematen du.
Kasu ari da konfientzia hartzen, pixkat peio. 6-3. Gaur, erranetan nuen bezala, emana izanen da lemiziko txapela urtengo txapela, eta jakizazua ere igandean izanen dira finalak ahangoitzen. Bigarren mailekoak goizean amekontan, eta gero, lau ontana, junior mailekoak eta lemiziko seriaren partida. Berriz ere finala bera, Bizkubi eta Etxegoen, Larretxea eta Etxeberri kontra, partida ederra izango da. Eta gero, berriz aipatuko dugu ere, baina jakizazue, okasiona hon bat izanen zuela, ikustea hegoaldeko pilotari hoberenak, urtariraren 23an Endaian, izanen dira Etxeberria eta Jesusta, Lajazabal eta Marieskurrenaren kontra lemiziko partida, eta behatzi eta laurden gutitan izanen da, eta nahi baduzue txartelako ino gelditzen dira, eta baiko eta azpe pelotaren webgunean atxeman dituzue. Hale, behizildu gira hemengo partidarat. 7-3 Peiola galdentzat, piskat obeki eso sartu da partida hontana. Partida tianto batzuk obeketxo igual bukatu ditu. Peiok mainan, ez da joz. Hor da bakika, pilota hon bat du bakikak zeinen duen. Ezker jotzen duen ez maiz sartzen, kasu zeinen du ezkerraz sartuko du pumpasare hemen ez, ateatzen da, hor da peio, eta ongiat ematen du taulan. Pareta ondia peioren zat, tiatuko du behiz ere. Ongi ateatzen du eta ez, sobera! Ez, norbitek ukitu du pilota eta eskoin. Eta behiz ere tantoa peioren zata. 8-3. Eskat eskepatu zaio pilota eta bere buruan batitia pentsatzen zuen etzela ateatu pilota, norbitek ukitu dura eskoaikin eda, baina berdin da 8-3. Hale, jendeak pixkatatzari dira, publiko pixkatatzari da, eta partida joaren da oraina. Hale, berriz ere peio sakatuko du. Lemiziko sakea sartua du, berriz ere sakatzen du eskuin. Errebot zaila, baina aixe mantentu patita dukazu, baina diatzen du peiok. Peio bai da konfiantzia hartzen, nik uste ez du nahi luzatu ailbadu tantoak eta okesan negozietan diatzen du eskuin hortan. Edo eskimotzan, edo xiruan, edo eskuin. Behatzi-3. 9-3 maintenant pour Peio Laralde qui est bien rentré dans cette partie avec peut-être un peu plus de confiance. Il semble bien moins faire durer le point et tenter sa chance, notamment à droite. Alors que Batika peut-être essaie de serrer à gauche sans trop de filet de rentrée pour l'instant. Et encore un point fait par Peio Laralde suite à un joli but que Batika a tout juste ramené et Peio était là pour la poser. Egiazko buruzburuko jokoa ikusten dugu hemen. Bakontxak saiatzen da gibele maitea pilota eta gero trenkatzia pilota hon bat manimadu eta hori egin du hortan Peio Laraldek. Sake hon bat doidoiare mandu apuño eta hor zen pausatzeko. Hale, behiz ere Peio sakean. Nuntzakatuko du, bakit denetan txakatzen. Pilota hon bat badu, apuño hartuko du. Apuño eta luzatzen du taularat. Doidoian ematen du ezkerraz, pilota hon bat oino Peioren zata. Berriz ere saiatzen da pumpasare maitea, ez da sartzen, paret. Hori ere ez da sartzen. Piskata intzinean egon da.
Pilota on bat eskuinaz sartuko da. Ongi sartu da Apuño. Ongi sartu da Apuño erakutsi du ez duela utziko pilota ezkerrat sartzea eta sartu da biziki ongi airez. Seinale hon bat da hori, Matita arentzat, erakusten du hor dela. Eta lau eta amak. Bosgarren aldikotz joanen da, sakatzea Matita dukazu. Ongi sartu da pilota hontan, seinale hon bat zen ikuste. Ongi ateatu du saka. Kasutiatuko du biparet. Apuño ongi atetzen zaio, zuen pompasare baina ez du aski ezker eman. Defentzan ezkerraz berriztiatzen du biparet eta pompasare! Ze polita! Defentzan biziki polita egin du Peio Larral ezkerraz biparet eta pompasare. Eta buruaren dako ere onda hori. Konfiantzan da. Eta berriz hartzen du saka. Gare, ameka eta lau hemen. Garazin eta Peio jaketa sakatzeat. Susena. Hartzen du aire. Ongi atatzen du Matitiak. Apuño oino luzatzen du Peiok. Bi paret oino tiatzen du. Hor da Peio. Pilota hon bat Matitenentzat. Zeinen du. Susena. Eskuin. Ongi taulatzen du Peiok. Ongi biltzen ditu Peiok. Ongi ukitzen du pilota gaur. Batita txaiatzen da bizkat taulatzen. Eta pumpasare. Pilota hon bat eman zuen mainan ortzen Peio Larral defentzan. Apuñorekin, behiz ere sartu beharko du Apuño, doidoia. Sufritzen du bizkat. Batitak dominatzen du tanto hori, baina hor da hori nore Peio ezkerraz. Pilota hon bat, luzatzen du, azkar. Ere baten du defentza handia egiten du Peiok. Eta hortan sartzen da sotamano. Behiz nahi du bizkat gaino hartu, inan. Kasu, biparet eta ez du segitu Peiok, ongi tiatu dio hortan Batitak. Tantxo luze baten ondotik, bukatu du tantxoa biparet tiki batekin. Eta bi pilotoriak bizkat atxa hartzen ari dira. Hoz da hemen trinkenta untan eta nik uste ez dira oino aski, bihotza ez da oino aski berotua. Sofritzen dute, hor dira, azkar dira biek. Bai zangotan eta bai buruan ere, maute esperientzia. Batita Ducasso qui reprend le but, mené 5-11, qui est obligé de faire des longs points pour revenir. On voit qu'il réagit, qu'il élève un petit peu son niveau de jeu. Eta beste tanto bat Batita Ducassorentzat. 6 eta ameka. Ikusi du pixkat, usten zuela sobera Peio Larral txartzen jokoan eta aida pixkat gogortzen bere jokoa. Hale, Batita Ducasso sakean, susena, sartuko da gibeleko sarean, sartzen da aire Apuño baina ezin izan du ereman pilota hori Peiok eta 7. tantua. 7 eta ameka. Eta gubiltzen, Batita Ducasso.
Botillero Patrick horretagarri du Peio Larraldek. Eta batita dikazu itxasuarrak Xan Parrasu. Hale, joakida sakatzerat batita dikazu, Susena berriz ere sartuko da, ez da sartu. Apuño ongi dutzen du, piskat erdian, batitak berriz ere taulatzen du, kasu ateako da, pik, ez da, ez du pik egin, pilota hon bat batitanek tiatzen du bi paret, kasu ateako da, apuño. Ai, ez du santzik izan tiatu du bi paret, baina ez da sartu pompasare eta ateatu da errebot eta Peio Larralden apuñon gainean. Ongi sartu da eta luzatu du piskat. Allez, Amabi eta Zazpi. 12-7. Bon début partie des deux joueurs. Véritable jeu de tête-à-tête avec chacun qui essaie d'envoyer l'autre au fond, de serrer à gauche pour avoir des bonnes pelotes et ensuite chacun tente chassance avec pour l'instant un peu plus de réussite pour Peio Larralde. Eskuin txakatzen du, egebot ateatuko da, ongi ateatzen du, ez da sartu etzen urgun. Paret. Txartzen du, Lemiziko xarean txartzen du. Sortzi eta Amabi. 8-12. Tanto eder bat. Susena sartu da Lemiziko xare hortana. Ez dugu xare haunitzik usi bai arte. Behar da biak defentzan ere beti ordera ateatzeko pilota xaretik. Hale, batita dukazu. Xake almainan taulan ematen du, pilota on bat Peiorentzat. Tiatzen du direktoki, bi paret eta direktoki xarean. Polita, ez dakit tiatu zuen, baina ikuste astelenan ere egina zuen horako bat. Hale, Peio Larralde xakean. Ezkerra. Apuño sartu da, Antxu sartu da xarea baina ateatu du batitak. Orain giberean da, alden bezala ematen du bena pumpa xare. Pikatuko du. Zer peganto polita. Pik jo zuen. Zetanto polita, atiatu du eskibotza batita dikazu. Eta etzen dugu, baina ez du ere eman Peio Larraldek. Pilota zaila atiatu du batitak. Tiatu zuen gantxo bat, pik, dioz Peio Larralde hortzen batita. Erakusten du hor dela, heldu dela. Giberetik heldu da, behatzi eta amairu beren hor da. Erakusten du, ez du utzi nahi. Encore un très joli point. Où Batita Ducasso a su contrer un pic qu'avait tapé Peio Larralde. Et ensuite, il a su tenter sa chance. Il montre qu'il réagit, qu'il est là. Batita. Allez, Batita au but. Susena. Ateatzen du apeniok Peio. Taula luze bat errebot ateatuko da. Zeinen du, tiatzen du, paret duketzen du. Allez, pompaxare ez da sartuko. Hor da Peio. Ezkerra saiotu da bi paret, baina Susena jotzen dio. Batitak, hor da Peio. Ezker jotzen du. Kasu berriz ere pompaxare. Defenditzen du Peiok, luzatzen du Apuñoz. Berriz ere pik, eta berriz ere ematen du Batitiak. Ez da sartu xarean etzen urgun. Pilota unitz ezker jotzen dute beran azta.
sartzen txarerat eta Peio kongitiatu eskuin, baina ez dakit batitiak iduridu sentitu dula zerbait zangoana. Ikusiko zer duen, zer sentitu duen batita. Ez da sobera gabian ikuste. Kolpea du, handu hankan gainean erori dela, baina ez da kolpatua. Berriz hasten dira. 14-9. Ongi sakatzen du ezker, eta sartu bainan, okitu bumpa egin eta ere sartu da gibeleko sare hortana. 15-9. Berriz ere Peio sakean. Peio jokide sakatzera eta haunizak etzen ditu ezker eta berriz eta ez da sartu etzen ugun, pilotan bat itaren zata. Luze azkar jotzen du, hor da puño Peio Larralde. Susena jotzen du batitiak. Bai Peio ere eta sartuko da ez da sartzen eta hor da defentsana. Batitia pilotan bat Peiorentzat, tiatzen du bi paret, ez da sartzen eta batitiak ematen dio sarean. 10-15. 10-15 des pelotes qui ont frôlé le filet. Et c'est Batitia qui finalement a réussi à la mettre directement dans ce filet. Il est là, Batitia, du Cassou. Un joueur expérimenté, un grand champion. Il colle, il souffre un peu en ce début de partie, mais il colle. Et il est finalement qu'à 5 points. Et il a le but. Batitia du Cassou, Shakeana. Eta ze Shakea bainanez, ongi atatu da taula gainean, ongi ematen du ezker Peio Larralde, tiatzen du ezkerrarekin, ongi altxatzen du Peiok, apuño sartzen da, pumpasare kasu ez, defentsan, pik. Bi pilota utzi egiten dute, zuzen jotzen du batitak, pilotan bat batitaren zat pausatuko du, ikusia zuen Peio Larralde bainan pika atxematen du, eskuineko pika hori. Eta berriz ere tanto bat batitaren zat. 11 eta 15, hor da lau tantotana. Batita du Cassou qui revient à 11-15 dans cette partie, dans cette finale du 33e Super Prestige. Je rappelle que nous aurons d'autres événements dans ce mois de janvier, comme la finale dimanche prochain au Trinquet d'Arkang, avec à 11h le matin les deuxièmes séries, suivi de l'après-midi donc des juniors et des premières séries, la revanche de la finale du Pays Basque, et ensuite vous aurez aussi l'occasion de voir les meilleurs professionnels d'Egualde qui pourront jouer à Andaï le 23 janvier. Donc à Andaï à partir de 9h avec donc Echeverria, Jesusta qui joueront contre Larrazabal et Marius Corona. Voilà, pendant ce temps, Peio Larralde a repris le but puisqu'il vient d'effectuer un très très joli deux murs Pumpa Chalet qui a pris à défaut Batita du Cassou. Amaseigarren tantoa Peio Larraldentzat, tanto polit bat egin du bi paretaikin eta Pumpa Xare sartu da pilota hori. Orduan berriz ere joaki da sakatzeat. 16-11.
Sake tinko bat ezkerraz ematen du, ongi sartzen da sake horretan batita. Bai eta peiore apuño, taulatzen du. Bi pilotariek ezkerrerat eta taulara jotzen dute. Biziki ongi biek ezker. Ze pilota, pumpasari sartuko da, ez du ukitu. Bakotxak sarriatzen dira bertzeat ezker haikin dio dezana. Ezki motzabena ateatuko da, pausatzen du, hor da, batita, zeinen du, hor da, defenditzen du ongi peiok, peotan batitaren zat, zeinen du, tablatuko du, oino, hor da, eta susena jotzen du ezkerraz. Ze pilota susenak jotzen dute biek, eta batita dukazoren zat, tanto hori, ama bigarren tantoa, eta hor da, lau tantutan, ama bi eta ama sei. Partida gogorra begitzena, ikustena dugu guai arte. Pausatzen datuak pixkat peio. Patrik Gorratagirre ekin nahi da. Atxa sekatzen. Pilotariak edaten nahi dira. Portilleroen konseiluak hartzen, biztan da. Kalme dira biak, konzentratuak. Partida gogorra egiten nahi dira biak, azkarrak. Tentio guztiak behar dira irabazi. Ez bat eta bertzeak ez dute oino atseman sakez egiteko, tentioak egiteko parada. Berriz erazten dira pilotan. Batita dukazu, pilota du eskutan. Jonen da sakatzerat. Kasu, horbitzen ari da. Susen sakatzen du paret ukitu du eta ez du eman ari izan Piola galdek. 13 eta 16. Bigarren txakea batita dukazurentzat. Berriz ere aida prestatzen dukazu batita sakatzeko. Kambiatzen aldu sakea iguala, zeinen du, hori iten du eskuin, errebot ongi atatzen du, oinan episkat erdiana, Piola jaldek, paret ez da sartu. Kasu pompasari sartuko da, baina hor da ezkerraz Piola jal, pilotan batitaren susena jotzen du, sartuko da, bai sartuko da, pompa eta sare hemen gibereko sare horretan. 14 eta 16. Gotik sartzen da, dukazu horreina.
Zaila ezanen da txikitzia tantoiek aintzinean peiola galdentzat. Are, sakatzen du, susen, pareteginen du ustean bezala. Benen hor da peio. Jotzen du benen eskoin. Piskat utxiten du batitak, pilota hon bat. Peio lentzat, saiatu da bi parete egitea eta pumpasare ez da sartu berrize pilota hon bat. Ez da sobera sartu, bi paret. Eta ulatzen du, baina paretukitzen du, zeinen duk peiok, pumpasare sartuko da, ez hor da batita, pausatzen du eskuin, hor da batit, bai eta peioren ez du ere marden, ez du ere maten, ongi segitu du batita dukazuk eskuin, eta 15 eta 16. Batita Ducassou, toujours au but, qui revient à 15-16 dans cette partie. Avec un début de partie que peut-être avait un petit peu mieux négocié, notamment au niveau du compteur Peyo Larald, il avait pris quelques points d'avance. Et bien voilà que petit à petit, et avec plus de consistance et plus de frappes lourdes, et bien Batita revient. Il a aussi rentré 2 buts entre-temps. Et voilà que les deux joueurs, pratiquement en mi-partie, eh bien, semblent exactement comme au début, à égalité. On n'en est pas là, il a toujours un petit point d'avance. Il bute à droite, et voilà, et bien 16 partout à égalité. Amasei eta berdin hemen, txalo handiak gara trinketean. Amasei eta berdin, zepastuko da hemen. Azken tantotan nagusitu da pixkat Batita Ducassou. Berriz heltzeko Amasei eta berdinetan. Orain ikusiko. Jakaparedean pixkat peio ateatzea sakia hori eta bukatzea tanto batzuk. Are, Batita Ducassou jokida sakatzera eta eskuineko pareta ukitu du, baina ere baten du doidoia Batitak tiatzen du, tiatzen du Batita, baina utxe egin du, ortzen peio eta ahont utxe egin du. Bi paret tiatu du nik uste, baina pixkat nekatuare pixkat, eta utxe egin du. Ez da bede usaila holako utxak egitea. Baina 17 eta 16. Une faute un peu inhabituelle de Peyo Larald qui fait que Batita eh bien, continue sur sa lancée et dépasse Peyo Larald 17-16. Allez, sagatzen du Batitak, sartu beharko du aire. Ongi sartzen da, ezker ongi ematen du, ezkerra sartzen da Batitak, bi paret, sartuko zen pumpasare horzen, bi pilotariak ongi jotzen dute pumpasare hori. Apuño sartzen da, baina taulan gainean iten du bote bat, pilota hon bat oino peiorentzat. Tiatzen du, ez da sartu. Hauniz tiatzen du peiok, eta ez dira sartzen. Dudan da bizkat peio, eta ez dakila berden seitu latiatzen hainbeste edo piskat dio, hori galditu dio Patriko Gategagaieri. Eta Batitak segitzen du. 18 eta 16. Batita Ducassou qui continue sur sa lancée après avoir rattrapé Peyo, eh bien, il vient de passer devant, 2 points devant. 18-16. Allez, Batita sakean. Zeinen du, susu berko du sartu aire. Ongi ateatzen du benan pilota hon bat Batita lehentzat, pausatzen du, ikusa zuen Peyo eta joan da aviona bezal bat. Pilota hon bat Peyo lehentzat zeinen du, susena nahi izan du jo, ongi taulatzen du Batitak. Berriz ere tiatu du ezkerrarekin bi pareta.
Piskat nekatu iduridu peio, ez du ongi dio, nahi izan du gibel dio, baina ez du ahon gibel dio pilota hori eskoin. Eta gero piskat nekaz tiatu du ezkerraz, paretaren gaina. Emedetzi eta amasei. 19-16 pour Batita Ducasso qui après avoir été mené eh bien, a repris un petit peu le dessus. Peyo qui semble un peu marquer le pas physiquement, notamment en fin de point où il a perdu quelques pelotes un peu en bout de souffle. Allez, sartzen da eskerraz eta utxe egiten du Peyok. Hirugarren sakea Batita Ducasso lentzat. Hori da Charlotte, hirugarren sakea bat. Hirugarren sakea Batita Ducassorentzat eta partiaren erdian heltzen da. Ez, laugarren sakea. Eta partian erdian da Batita. Ogoi eta amasei. Jauz ez da egina hemen. Nera trinketean, no? Zuzen atxakatzen du. Parete eginen du. Ongi ateatu du Batitak Peiok bainan erdiana. Ezkertiatzen du, taula aukitzen du, ezkerraz defenditzen da Peio, pilota onbat Batitaren zat, sartuko da, ez, pumpa laster santzen da, tiatzen du eskimotza ezkerraz. Kasu, biak aintzinean dira, zeinen du Peiok, taulatuko durez, nekez. Sofritzen du pixkat Peiok momentuan. Ez du luzatu nahi tantuak, baina ez da kausitzen tiatzea ere sobera ongi, pilota hon bat badu, ezker ematen du, baina ezker azet sartu da Batita, baina direktoki eman du sare horretan. Hamazazpigarren tantoa Peiola galdentzat. Hale, hamazazpi eta ogoi, berri sartzen du sakea Peiok. Ze partida egiten nahi diren biek. Hale, ikusiko zeinen duen sakean orain Peio Lagalda. Espaldu ez du sakatu nik uste. Hale. Sakatuko du. Zuzena, bota iten du, ateatzen du Batitiak. Taulan ematen du pilota. Zuzen ezker Peiok, bainan Batitia ere, eta ez da sartzen izan Peio. Golpe bat eman du Batitia Ducassok. Ezkerretik ezkerrerat. Zuzena eta azkar. Berri sartzen du sakea. Hoita bat eta hamazazpi. Batita qui a su mettre impulsion de plus sur un combat des deux joueurs à essayer de mettre la pelote à gauche, eh bien, il a mis le pet qu'il fallait en plus sur cette pelote et il a fait la différence. Allez, sartu da aire, pilota on bat Batitaren zata. Ez da sartzen, ez da urruna. Berriztiatzen du, hor da Peio, eta pausatzen du biziki ongi. Un point plein de lucidité de Peio, qui a eu la chance d'avoir l'opportunité de s'approcher du mur. Et bien, au dernier moment, à l'instinct, il a posé son instinct de grand avant qu'il est, qui lui permet de revenir 18-21. Mais sorti eta aita bat Peio Lagal aspandara sakeana. Zeinen du, ezker sakatzen du. Batita hor da ezkerra zoinore pilota zaila bat ateatu du, eskimotza ateatzen du, ez du atseman, biper eta atseman du, eta ezkerra zo utxegin du Batitak.
Itxasuarrak. Emedetzi eta oita bat. Sakatzen du gainean. Iziarri, xake polita. Gora eta sartu da hemengo sareana, Gibereko sare hortana. 20e point fait par Peyo Larralde sur un but en cloche. Très difficile à prendre et qui a pourtant fini au filet du fond. Ici, c'est son 3e but. Hirugarren txakea Peyo Larraldentzat. Eta bi pilotariak ondo-ondoana. Ogoi eta ogoita bat, esker txakatzen du, ongi sartzen da eskerraz. Batitia, pilotan bat Peyorentzat ez du sartzen txarea. Berriz ere eskerra sartzen da eta pilotan bat Peyorentzat apuño sartzen da. Nahi izan du aire sartu binen taula ukitu du. Ongi ematen du, kolokatzen du eskerrat. Eta pumpasare eder bat oino Batitaren aldetik. Batitaren zata. Ogoita bi eta ogoi. Gerota gehiago da ongi kolokatzen pilota hori esker Batita. Eta bai ere jotzen. Baina hor da peio. Batita dukazu nioren da sakatzerat. Ogoita bi eta ogoi. Eta bertze sake bat Batitaren zata. Ogoita hiru eta ogoi. 23 à 20. Berriz ere joaki da sakatzerat Batita dukazu itxasuarra. Obe. Ongi sartzen da eskerraz benen pilota hon bat Batitaren zat. Eskundotzen du eta urhun. Hor da peio benen erdiana. Batita zeinen du, jotzen du azkar. Nahi du pixka luzatu eta azkar jo. Baitaki eta peio antzineko pilotaria dela. Pilota hon bat peioren zat. Tiatuko du bi paret, biziki ongi benen hor da Batika. Eskerraz ongi atatzen du, luzatzen du eskuin. Saiatu da Batita baina ezin ahal izan du. Eta oita bat garen tantoa Peyo Larraldentzat. Oita bat eta oita hiru. Kanto eder bat egin du Peyok. Ongi tiatu du bi pareta hori. Sartuko zen ikuste sare horretan mainan ongi defendetu du Batita benan eskerraz eta pilota honakin gero. Eskuin eman du eta luzatu du. Eta ezin izan du ere eman Batitak. Berriz ere Peyo sakeana. Bi tanto defentzia bakarrik. Zuzen sakatzen du Gibereko sare hortana. Kasu pompasore sartuko da, defenditzen du eta piko inore. Aldeatu du, hor da oino Peyo. Luzatzen du taulara eta bi pilotariek asterka isai dira. Gaintzinean eta Gibereana. Ezkerraz ematen du taula gaineana. Paret emanen du Batitak. Taulatzen du Peyok. Kasu, nok sartuko du sarean lemizikoa.
efektuarekin apuño, ezker batitak, apuño taula gainerat peiok, eta bi pilotariak nekatzen ari, tanto hortan. Normalki pilota hon bat eta bai bukatuko du tantoa peiok. Bai tantoa bukatzen eta batika laster egiten dio, laster egirazten. Nekez atxa hartzen nahi da batika. Baina igual onda, holako tantoak ere egitea pixka libratzeko. Igual pausa galdetuko dute bi pilotariak, ez dakit. Ez, joakida sakatzea peio. Oita bi eta oita hiru. Biek hor dira. Biek berdina. Biek elgarrekin jane dut. Taula, gaineko gibeleko taulan eman du pilota hon bat, bi paretiatu du, ongi sartu da peio aire, zedioak, pilota hon bat peioren zat. Ezker emanen du eta sartuko du! Zetantoa, eta oino berdintze bat. Publikoa kontent hemen, txalo handiak hemen, giroa ega. Eta hoita hiru eta berdin, denak inbiarrako ino. Eta tanto bat sakez sartzen du peiok. Eta berriz aintzinean laugarren sakea peiorentzat. Eta berriz aintzinean sartzen da. Hoita lau eta hoita hiru. Bakotsak baditu bere boladak hemen. Peyo Laralde qui va buter. Il vient de reprendre le devant sur cette partie. Il vient de passer devant. Après quelques chassés croisés. Les deux joueurs se jouent très juste, très dur. Ne lâchent pas les points. Les deux essaient de serrer à gauche. Et dès qu'ils ont l'occasion, dès qu'ils arrivent à faire jouer l'autre de la gauche, eh bien ils tentent leur chance. Et une pelote tout juste ramenée de la gauche avec un peu de chance. Pour Peyo Laralde, eh bien, qui fait le 25e point. Oita bosgarren tantoa peiorentzat xantza pixkatekin ez doidoian eman du ezkerraz eta pilota estarteatu. Oita bost eta oita hiru pausategi bat eginen dugu. Bi pilotariak pausa egiten nahi dira, eaten pixkat. Botilleroen konzilioak eta aditzen. Jean Barachu eta Filip Bilbao alde batetik eta Patrick Orrategarai bestetik. Peyo Laraldekin. Kasu, orain jokatuko da partida. Biak elgarrekin dira. Biak baute bere boladak sufritzen dute pixkat eta egiten dute ebentantoak ere. Ikusiko nok hartuko du gaina orain. Gare, pilota peiok du, sakea peiok du, bitantoa intzinean. Gare, ikusiko jak atxikitzen du bere nausitasuna. Edo
Esker, ez da sartu, ze xake ateatu duen batitiak eta, eta joan da seka pilota hori, bi pilotariek, ikarrezko pilotak ateatzen ari dira. Are, esker, pilota hon bat peiorentzat, tiatzen du, sartuko da eta sartu da! Ze tanto polita oinore! Ze pilotak ere baten dute bi pilotari handi horiek, txapeldun handiak. 15 azken urtetan bi maisuak, iparaldeko bi maisuak, itxasuaga bat dukazu, 7 txapel nik uste frantzeko txapelketan eta hemen garatenean 6 txapel. Eta peiola galde, 3 txapel hemen garazin. Egan behar da eta gurtu behar da, entzuten gaitu Luis Sánchez, golpatoa baita eta ez baitu parte hartu lehiak eta juntan, pisatzen dugu areri. Haupa Luis! Eta pilota hori sartu da. Sartu da, pumpa bat egin du taulan eta gero sartu da. 87 tantua peiola galdentzat nik uste 5 sakia. 87 eta 23. Txusen nahi da azken tantotan, azken tantotan peiola galda. Baina kasu, fite muitzen diega aferak hemen, eta ez da errez egitea tantoa. Zeiren du, sakia doidoia pastu da, ongi atatzen du ezkejaz. Eta urrun emaiten, tiatzen du, eskimotza ez du atxeman eskun joan da, eta pixkat joan zen, pentsatzen zuen eskimotza atxeman entzuela. Itxasuko bat itadukazu, eta gero ez zen aixa kambiatzea trajekt bidea. 28 eta 23. Bostan duen zinean. Peiola galda. C'est de grands champions nous ratifient de points d'anthologie avec des pelotes impossibles à mener. Alors encore une pelote posée par Peiola Galda et une longue course de Batitia du Casso mais qui ne parvient pas à la ramener. Il leur faut beaucoup de lucidité pour tenter les coups parce que l'adversaire est en jambes, est toujours prêt à venir et évidemment s'il est dessus, eh bien il c'est souvent en contre. Il se contente jamais de la ramener. Partie très très intéressante de haut niveau. Avec pas tant que ça de but, des pelotes bien tapées à gauche, mais tellement bien défendues qu'il y en a peu qui rentrent au filet. On voit aussi des jolis coups de tenter, des deux murs filés, mais les deux joueurs se connaissent tellement, et bien que l'adversaire est là pour défendre ce filet. Allez, sakatu du erdian, ongi atatu du Batitak, baina eskuin, efektu haunitzen mandu peiok. Pumpa bat eginen taula eta sartzen da puño peio. Kasu paret eginen du pilota hon bat peiorentzat. Zuzena esker jotzen du pilota hon bat peiorentzat. Tiatutuko du, baitiatzen du eskimotza eta pika. Berriz hasi da tiatzen peio, pixkat gehiago. Konfientziarekin eta sartzen ditu tanto batzuk eta gaina hartu du pixkat azken tanto ontan 30 eta 23. Hamarkaren tantoa segidan peio lagaldentzat. 23 eta 20 gibelean zen eta orain haintzean 30 eta 23. Bon coup de Peiola qui vient de faire 10 points d'affilée et qui était mené 23 à 20 et qui mène maintenant, avant la dernière dizaine, 30 à 23. Par contre, il a fait un mauvais but sur la planche. Mais Batitia n'a pas su profiter de l'occasion qu'il avait de finir le point. Il se retrouve en défense. Il la ramène tout juste et elle n'arrive pas au mur. 31e point pour Peiola Galda.
Ez du baliatu izan duen pilotak batitia dukazu. Eta ongi hor zen Peio Larral eta ongi jo du pilota hori. Eta sartua da, azken 10 tantoetan sartua da Peio Larral. Golpe hon bat egin du. Garen tantoa segidana. Kasu, berko du fite zerbit egin batitiak. Zenta gero eta gehiago konfiantza hartzen du Peiok eta tiatzen ditu pilotak. Ongi sakatzen du, ezkerraz atiatzen du pilota on bat oino. Zeinen du Peio, zuzena jotzen du. Hor da, defentsa napuño batitia. Giberarazten du Peio. Berriz ere paleta, ez da maiz sartzen, ongi taulatzen du Peiok. Ezkerraz jotzen du batitia, pilota on bat, tiatzen du bi paret. Ez da sartzen, hemen giberan du Peiok, doidoian ematen du. Taulatzen du, ezkerra sartuko da, pilota hon bat batitearen zata. Pumpasare bainan hor da, Peio tiatuko du, berrize hor da, Peio ongi altsatzen du. Doidoian ematen du pilota, nekez bi pilotariek, tanto gorra da, ezkerraz defenditzen du, pausatzen du baina ez ongi, eta sartzen dio sarerak! Berriz ere ez du baliatu eskuinean zuen pilota bat batita, eta 32. tantoa Peiorentzat. 12 tanto segidana. Partida zaila bientzat. Nekez, fizikoki eta azkarra izan behar da. Eta azkarra dira biak. Eta pausatiki bat eginen dugu ere. Baliatuko dugu pausa hori, pixkat bi pilotariak dira eaten, pausatzen, eta nik nahi nuke egan helduen ortsilarian ere izanen dela partida bat beste aldekoekin. Hori izanen da Luzaiden Balkarlozen, Altuna eta Eskordia, Elordi eta Zabaletaren kontraiko dira. Hori Bankarloz Luzaiden, helduen ostilarian. Berriz hastiko dira bi pilotariak, Peio sakean. Ongi sakatzen du azpi hortan, mainan beti ateatzen du ezkarrarekin batita dikazu, ongi sartu da gero Peio apuñorekin. Rebot handi bat, tanto bat egin, pumpa bat egin du taula gainean. Sartzen da apuño. Bi pilotariak ongi kolokatzen dute pilota ezker. Kasu sartuko da eta sartzen du sarerat. 33 eta 23. 13 tanto segidan egin ditu Peio Larral. Kasu, zaila da. Zaila da batitaren zata. Zaietzen da baina ez ditu egiten altantuak. Izan ditu okasione batzuk baina ez ditu baliatu eta neke zaila. Pareta handi bat egin du pilota hori eta aintzinean joan da eta
ezin izan du bildu batitia dikazu. Hoita malau eta hoita iru. Ze pilotariak biek. Eta peiola gal, ondela bost urte nik uste edo 6 urte. Hasia da bizkat serioski hartzen buruz buruka eta hiru aldiz nik uste izan da finalian hemen azken urtetan. Bai Sanchez kontra galdu zuen joan den urtean. Beti hor da finaletan, kapable izan da ere master lehiaketan bai honan binazka gibelean izaitea jokatzea. Eta denak bazki egiten eta azkar, oita bosgarrena, oita ama bosgarren tantua egindu, behiz jokida sakatzerat. Peio Larralde, susena, sartzen da ire, pilota hon bat oino peiorentzat apuño sartzen da, bai eta biziki ongi batitia ere, ezkerra zematen dio taula gainerat, taula luze bat, utziko du egebot, kasupik, ez du pek egiten, ongi atatzen du peiok, pilota hon bat batitaren zata. Behiz ere taulatzen du, pareta ondia aterako da, zeinen du peiotiatzen du, bi pareta. Kasu pumparekin, ongi sartu da, susena peio batitia, pilota hon bat batitaren zata, ongi jotzen du, baina hor da defentzan peio. Taula luze bat, ez da sartzen aire baina ere bat ongi atatzen du. Hor da peio, zaila da itia tantua baina. Piskat goratzen du pilota, ez, ona da, tiatuko du. Eski motza eta pika! Batitaren zat aspaldi ez zuen ina tanto bat, eta ogoita laugarren tantoa egiten du batitiak. Eta joaren da, sakatzeratu inan peio hoita amabost tanto ditu. Beharko du zerbitekin orain. Nahi badu zerbitekin. Nahi badu irabazi. Kambiatzen du pilota. Kambiatu du nik uste pilota batitiak. Inoen da sakatzerat. Zaila da. Ze egin. Hainbeste tanto egiteko. Peiola galantzinean. Jokita sakatzerat. Ongi sartzen da peio ez hainbeste. Bere pilota lehen txalean sartu da beren direktoki. Seigarren sakea batitaren zat eta hoita bosgarren tantoa. Hoita bost eta hoita ama bost. Amak tanto difentzia. Biarko du golpea handia egin batitiak. Txapela hori itxasura telemateko. Joki da sakatzerat. Ezker txakatzen duenan hor da peio bere ezker handiarekin. Ez da sartu pilota hori, pilota hon bat peioren zata. Tiatzen du biparet, ateatzeko da, ez pik. Eta majaren azpian eman du batitiak. Zaila da, fitek tiatzen du zerbait peiok eta ez du nahi duna igual egin, baina zaila zen pilota hori fite joan da pareta hortat. Eta guai sakea peioren zata, hoita masei eta hoita bost. Sakatzen du gibela eta sartzen da hemen gibeleko sare hortan.
Berriz ere peio sakean, hiru tanto bakarrik falta peiorentzat. Ez dugu sobera ikusten nola batiteak egiten alduen golpea oino. Ongi sakatzen du, ezti hortan, eskimotza eta pik hori hortan, oangoan. Ogoita seigarren tantoa batitearen zat. Hale, guaitan da peio, batitea da piskat ikusten dira bertze pilota bat hartzen alduen. Lemisiko pilota. Hale, kasu batitea joki da sakatzerata. Eskerreko paletarekin. Baina ongi atatzen du eskerraz peiok. Usatzen du bizkat jokoa batiteak. Kasu, pumpasare sartuko da, sartzen da eskerraz. Apuño sartzen da peio. Usatzen du taularat. Kasu, errebotateatuko da. Bi paretateatuko da pik. Pausatzen du, baina hor da batitea. Eta, kasu, ez da fini tantoa, ez fini da. Peio ez du edeman ahal izan. Ogoita zazpi eta ogoita mazazpi. Hamar tantoino, diferentzia. Hauniz da. Mainan. Hor da batitea, prez da. Buruan ongi senditzen da. Ez du utziko. Hale, batitea, dika zusakean. Susen txakatzen du, paret inen du, ustean bezala, eta sartzen da xalerat. Foto aukituazioan ikuste. Zesake edera, paret eta pumpa eta xare. Ez da maiz ikusten. Ogoita sortzi eta ogoita mazazpi. Hale, berriz ere batitea sakean. Sake guti sartzen dira, zenta bi pilotariek pilota zailak atatzen dituzte biek. Bai eskerraz eta bat eskuinaz. Pilota hon bat batitaren zat pausatzen du. Ai, utxindu. Utxindu edo majazpian eman du doidoia. Hale, oita sortzi eta ogoita sortzi. Hamar tanto difentzia eta bi tanto bakarrik egiteko peio bakalden zat. Hale, jokida sakatzeat peio. Pilota eder bat peioren zat, ez da sartzen xarerat. Polita eskerretik eskerrerat batitea dikazu. Pilota hon bat ematen jo, eskimotza eta pik berriz ere. Ongiteatu du eskimotza. Ogoita behatzi eta ogoita emezortzi. Hale, hamar tanto oino difentzia, bi tanto bakarrik egiteko peio lagarden zata. Batita dukazu sakean, sakatzen du hemen gibeloktan. Apuño sartzen da, berriz pausatuko du fite, baina kasu, heldu da, peio eta... Ai. Etorri da gibel hemen pilota hori biltzeat, batita dukazu, baina eskuineko publikoan eman du pilota hori eta ala novia, azken tantoa hemen. Dernier point à faire pour Peyo Larral dans ce trinquet pratiquement plein ici au Trinquet Garat pour cette 33e édition du Super Prestige.
grande partie de tête à tête où on a vu Peyo Laral prendre un petit peu le dessus après la vingtaine où il a fait une série de 10 points ou de 12 points même qui risque d'être fatal pour Batista Ducassou. C'est pas fini, il faut le faire ce dernier point et c'est fait. C'est fait, azken tantoa egin du Peyo Laral Shake batekin eta txapela azparnerat joanen da. Peyo Laral ongi hasten du urte hau txapel batekin. Biziki konten da Peyo eta Patrick Ortegarrei besotan. Eta usten zaitugu hemen gerratinketetik mire esker deneri entzuteagatik eta elgar oino segituko ditugu aurten beste pilota partidak aian eta izan ontsa mire esker deneri.